Kaixo guztioi, ni bai pastor naiz, kazetaritzako ikaslea eta gaur gaixo lanarekin. Egun honi bai? Zer modu zaude? Ondo, hago gustora. Ondo, bai. Elkarrizketarekin hasteko lehenengo galdera honako hau da. Non bizi zara eta non gustatuko litzaizuke bizitzea 10 urte barru? Ni Portugaleten bizi naiz, han Bizkaian, eta ni herria gustatzen zait, ez zait gustatzen asko mendian edo bizitzea. Baina 10 urtetan ez dakit non bizi naiz, baina gustatzen zait kostaldeko herriak. Ondo. Eta zein da zure janari gustokoena? Italiako sukaldea gustatzen zait, beraz Italiako sukaldeko denetarik. Osea, bai izan da pasta denetarik. Ondo. Eta musika gustoko duzu? Bai. Eta zein da zure musika talde gustokoena? Ez dut talde gustokoren bat, baina bai hainbat genero entzuten ditut. Bai rapa, bai reggaetoia, bai reggaea, azken bolada honetan asko entzuten dut. Eta hori, noa aldatzen eta denetarik entzuten. Ondo. Eta zer gustatzen zaizu egitea klasetik kanpo? Klasetik kanpo hainbat lagunekin elkartzea eta denbora pasatzea beraiekin, bai kirola egiten, taberna batean hitz egiten edo halakorik. Ondo, eta kirola gustoko dituzu? Zein da zure kirol gustokoena? Betidanik futbola eta futbola. Bai. Talderen bateko zalea zara? Bai, Athletic Clubeko zalea naiz. Bai. Eta zein da Athleticen zalea izatearen gauzarik hoberena? Nik esango nuke agian bazkideak eta zaleak, ez? Nola jendea oso elkartuta dagoen beti zelaian, nola apretatzen dugun, eta nire ustez familia bat bezala garela, hori egiten dugu taldea hori, zalea importantea izatea. Ondo, eta gaiaz aldatuz, zer bultzatu zaitu kazetaritzara ikastera? Niri betidanik gustatu zaizkit azken orduko albisteak, beti informatzea lehen bai lehen, eta horregatik izan zen sartu nintzela kazetaritzan, baita ere kiroleko kasetaritza gustatzen zait, eta horregatik gustatuko litzaidake azken orduko albisteak kirolean lehen bai lehen publikatzea. Ondo, eta zein motatako albisteak edo gaiak gustuko dituzu egitea edo irakurtzea? Beti gehien bat kiroleko albisteak gustatzen zaizkit, baina ere bai gustatzen zaizkit ekonomiari buruz hitz egitea edo, baina hori, politika ez zaizkit asko gustatzen gehien bat. Eta baduzu amets edo helburu profesionalen bat? Agian kirolariren ospetsu bat elkarrizkatzea eta futbol zelaietara sartzea, esperientzia bizitzea, barrutik. Oso ondo. Eta elkarrizketa amaitzeko, nola ikusten duzu zure burua 10 urte barru? Espero dut lan batekin, ez? Eta familia ez dakit, espero dut familiarekin. Semearik ez dut uste, espero dut emazte batekin, bai. Eta hori, lan batean gustora, eta hori. Bale, pues eskerrik asko elkarrizketa egiteagatik, eta beste bat arte. Eskerrik asko, Ibai. Agur. Agur.